Bazen behin, duela 4.550.000 urte, lurralde magiko zoragarri bat. Lurralde magikoan, erabateko paisaiak zeuden. Kontinente osoak zeharkatzen zituzten ibaiak, 8.000 metroko mendi erraldoiak, 3.000 urteko zuaitz indartsuak, area beltzeko ondartzak, lur gorriko basamortuak, urjaiuzi izugarriak. Animaliak heldu ziren ere lurralde magiko honetara. Itsasoak arrainez bete ziren, mendiak otsoek eta hartzek hartu zituzten, basamortua gameluek aukeratu zuten. Zerua era guztietako hegaztiez margotu zen, eta oihanean tximuak eta sugeak murgildu ziren. Geroago gizakiak iritsi ziren lurralde magikora. Hasieran bake eta zoriontsu bizi izan ziren lurraldearekin, etan zeuden paisaia eta animaliekin. Gizakiek lurraldea zaintzen zuten eta lurraldeak gizakiak zaintzen zituen. Baina denbora pasa ahala gizakiak erosotu ziren. Dirua sortu zuten eta hura menperatzeko borrokatzen hasi ziren. Lurralde magikoak bere argia galdu zuen. Paisaiak usteldu ziren eta animaliak beren bizilekua galduta desagertzen joan ziren. Gizakiek zeuzkaten lurralde magikoarentzako sendagaiak. Denak batuta, argia berpizteko aukera zuten, baina oso arduratuta zeuden haien arteko borroketan, eta lurralde magikoa guztiz ahaztu zuten. Egoera txarrera joan zen eta azkenean lurralde magikoa guztiz suntsituta hil egin zen. Harekin eraman zituen paisaiak, animaliak eta baita ezer ulertzen ez zuten gizakiak. Denok gorroto ditugu amaiera tristeak, baina ipuina ez da oraindik amaitu. Ez da berandu planeta salbatzeko. Klima aldaketa geldierazteko pausoa guk eman behar dugu, denok batera. Zaindu ezazu planeta, bizirik mantendu lurralde magikoa.